Eta Erne, San Miguel Ligako lidera Urdaibai oraintxe abiatuko da eta. Hor dira Bermeokoak. San Miguel Ligako 11. ontzia irten da. Aregoren agindutara, Go Bizkaia trainerua, Jose Manuel Francisco prestatzaile. Badakite guztiek, Urdaibaik baduela hemen erronka berezia Donostiako bandera honetan. Baina horretarako lehenengoz txartela lortu behar dute gaur. Beste guztiek bezalaxe. Gero-gerokoa. Bai, lehenengo hemendik hasi behar da banderakin amesten eta horrela egiteko horretan 59 paradan. Erne Kaikurekin, hortxe da Kaiku maniobra garaia. Eta nahiko zabala, 10 eta 51, 10 eta 51 eta nahiko zabala bai. Ziaboga hori. Bueno, badugu jadanik erreferentzi bat. Hemen Zarautz. Hortxe da Enbata. Egoin Txauspe prestatzaile. Aranberri patroilanetan. Hor dira Zarauztarrak. San Miguel Ligan azken tokian izan dira, txartela galdu dute eta hauentzat ere gaurko estropadak balio berezi izango du. Ikusteko non diren, KL Ligako ontziekin, urrengo urtean haiek izango dira eta aurkari bigarren mailako liga horretan Zarauztarrentzat. Bai, 59 paladan atera die, eta zuk aipatutakoa, dudarik gabe hemen playoffetan ibiliko dien 5 talde horietatik, 2 igoko dira eta besteak arerio zuzenak izango dituzte datorren denboraldian, eta horiekin ere erreferentzi bat gaurko estropa dago. Begira San Pedro, ez du hobetuko Kaikuren denbora, baina ez da urruti ibiliko. 10 eta 55 gelditu dute kronoa. 10 eta 55. San Pedrorentzat. Orain era bat aldatuko da estropada poparia. Erreferentzia ona da. Kaikuren denbora ona baldin bada, haien gandik 4 segundora ibiltzea estropada erdian ez da txarra. Baina, dena ikusi behar da. Bai, bukatu egin behar dela estropada. Horiek lan erditako lana dira, eta hemen Kaiku naiz eta favoritotzaz jo, gerta daiteke zer gauz. Baina nik uste dut horien inguruan ibiltzeak asko esango dula, ez? Trintxerpe, Iñaki Perez patroilanetan, eta hemen da San Juangoen ontzia. Denbora polita markatuko dute. Denborarik onena. 10 eta 39. Kaikurena baino hobeagoa. 10 eta 39 San Juan darrentza. Eta hemen sumatu den hemen delegatuak hemen daude gure inguruan, eta esan diteke sustekoa izan dela eta pixka bat harritu eta bezala denak, ez? Irtera puntuan orain Getaria. Oso demoraldi polita egin dute hauek. Kae bigarren multzoan. Eta hortxe dira Andreano prestatzaile eta lanean dira Etxegoienen agindutara Getariarrak esperantza untzian. Horixe behar da hemen esperantza eta lan ona jakina. Bai, indartzu eta erritmo oso altua gabe 56 paladan atera die Getariarrak. Eta hemen txe Zumaiarrak atzetik ikusten dugu baita ere Hondarribiarren Ama Guadalupekoa trainerua. Ikusi Zumaia, San Juanen denbora 10 eta 59 eta oraindik patroiak Jokin Gijarrok ez dio egin oiu bere aurrekoari. Orain bai. Hor dira maniobra egiten Zumaiarrak. Zumaiarrentzat denbora 10 eta 57 hartu dute epaimaite. 10 eta 57. Eta hor da Zierbena lanean. Hauek ere itxaropen handia dute. Patxi frantzesen agindutara, patroia ere esperientzia handikoa, Joseba Arbona, eta ligan kupoekin tirabirak eta goraberak bai batzuentzat eta tartean hauentzat, baina hortik aurrera gero txapelketetan eta oso maila polita eman dute Zierbenako. Kontutan hartzeko modukoak. Hondarribiren denbora orain. Ez da txarra izango. Hondarribirentzat 10 eta 51 Kaikuren denbora. Kaikuren denbora Hondarribikoentzat. Poz hartuko dute.
informazio horren berri hartzen dutenean. Gehiena gaur Kaikuren denbora horren bueltan ibiltzeko asmoarekin abiatu dira eta. Bai, eta gaur ere oso diferentzi gutxikin egongo di horre arrisku leku horiek, ez? Hor dira, Moañako berdeak, Meira Arraun elkartekoa. Jose Ferral prestatzailea. Morales gainezka direla esan digu estropada aurretik eta noski baietz etorriko direla playoffera. Horrela xe erantzun dit, Bai, noski baietz. Helburu hori daukate eta hor ezauerak egin genitunan Espainiko txapelketan dibili ginean eta hori esatute ziurrez, honea etorri berdela, hemen antolakuntza handia dela eta kirol ikuspuntitik honea etortzea oso onuragarria dela taldean zatez. Castrorentzat, 10:43. 10:43 Castrokoen denbora. Momentuz bera, San Juanen da referentziarik onena 10:39 eta irtera puntuan Camargo. Hortxe dira kantabriarrak, oso denboraldi ona egin dute KL Ligan eta hauek ere itxaropentsu playoffari begira, San Miguel Ligarako txartela lortu nahi dute eta gaur ere ustekabekoa emateko itxaropenarekin. Gabantxo entenatzaile lanetan, arraunlari handia, eta orain entenatzaile ere bai, Jonathan Castanedo patroi lanetan. Eta hemen da kanpokaldean maniobra egiten, Erne Astilleroren denbora oso ona da. 10:36, denborarik onena Astillero. 10:36 Astilleroren denbora. Hor dago erreferentzi berria. Momentu hontan, Astillero, gero San Juan, Hondarribia, Kaiku, Castro, San Pedro 6garren, gero Zumaia. Eta orain irteeran Ibaika. Maialen ontziarekin hortxe dira. Arrizabalaga prestatutako gizonentzat gaur beste test bat, beste erronka bat segurenik disfrutatzeko eguna jakinik miraria ezinezkoa dela edo ia ezinezkoa izango dugu. Hemen Oriotarren denbora ere oso ona izango da. Hortxe da Mirotza. 10:37. Bigarren denborarik onena Oriotarrentzat. 10:37. Une honetan beraz, San Pedroren denbora nahi ez hobetu beharra dago. 10:45 da zazpigarrena. Amegrobe lanean jadani. Eta bien bitartean noski, badatoz bueltan ontziak eta poparian ikusi ditugu berdeak, olatuak hartzen, Kaikutarrak. Hemen Amegrobe, Ogrobeko gizonak, Jose Angel Cambados prestatzaile, Romero patroilanetan. Eta Galiziako horien ostean, Lekeitioko izuntza irtengo da. Hemen dator Tiran. Erne Galiziarrekin. Ontzia Zambuluka. Amar. Eta 44. Horrek esan nahi du, une honetan, 6garren Castro litzatekela lan erditan, 7garren Tiran, San Pedro 8garren. San Pedro beraz orain informazio honen berri duenean, iztutu beharko du. Baserri? Bai, iztutu beharra dago, zergatik ziabogara lan erdita iristen ari dien neurrian, zerrenda geisten ari da, eta Castro eta Tiran eta San Pedro toie beruntze geratzen die, eta horrengoz hori, Pedreña eta Urdaibai geratzen die erdiko erreferentzi hori jakiteko, ez? Eta ere bai, baina abiatu da izuntza, eta Erne, Laister izango da eta helmugan Kaiku. Erreferentzi asko orain zaintzeko, maniobra egiten Pedreña, eta bere alazken txampan sartuta Kaikutarrak, hor da Pedreña, 10:46 bueltan,